asko gustatzen zitzaizkion loreak marari. Sendabelarrak batez ere. Covid xomorroa herrira iritsi aurretik, ia egunero egiten zuen marak sendabelarrak ibilbidea. Belar mota desberdinak bildu eta etxera eramaten zituen. Asko irakurtzen zuen haien inguruan, eta jendea gaixotzen hasi zenetik, ideia bat zuen buruan bueltaka. Eta herri inguruan ditugun sendabelarrekin edabe bat egingo banu? Horretan hasi zen Mara. Milaka proba desberdin egiten. Pasmobelarrak odola garbitzen du, eta bronkioetarako da ona. Berbena pixkatekin nahastuko dut, hau ere ona da eta bronkioak garbitzeko. Han ibiltzen zen bere esperimentuetarako gelan, belarrak nahasten. Irteera guztietatik sendabelar ugari zituen, baina denak ez zuten horretarako balio. Manzanilla tripako minarentzat da. Hau beste baterako gordeko dut. Ea zer gehiago dudan, osina, ez hau ez. Pareta belarra, lizarazia, ez hau ez da. Hauxe bai, erromeroa, katarroak entzeko oso baliagarria da. Arbiburua ere. Sendabelarrak nahastu eta edabea prest zuen. Herritarren artean banatu zuen sendabelarrez eginiko edabea. Eta badakizue zer? Sendabelarren laguntzaz eta Mararen oinarrizko ezagutzei esker, denak hobeto sentitzen hasi ziren.